Hemen bi sari daude. Orduan, bigarrenak Amaia eta Idoia. Donc, deuxième prix, Amaia et Idoia. Eta lehen saria Adur eta Mairentzat. Premier prix pour Adur eta Mai. Eta horren deituko ditut jarraiak, Mai eta Ainoa, Elaia eta Aizea, eta Naroba eta Martxe. Elkartearen oroigarri bat, aurrera pixka bat. Zuei ere, mila esker handi bat parte hartzeagatik. Eta